Gu Inigo Diere, Asier Oribesagasti, Andera Zuzmendi eta Nerea Gorriti gara. Eta Txinparta antzerki taldea gara. Bueno, Txinparta taldea kasualitate hutsez jaio zen, ze asuntoa da dela 9 urte, Anderetan itaen geunden, antzeslan bat egin genuen batera, irakasleak, zala hola Tarantinon remake oso arraro bat, esan geno, igual profesionalagoa izango da, juten bagea herriz herri, taldearen izen batekin, ez? Eta Txinparta gustatzen zitzaigun, eta izen hori jarri gerion. Txinpartaren lan egiteko era kolektibo bat da. Inigoren kasuan agian bai izan daiteke zehatzagoa gidoilari lana, eta kasu horretan nire zuzentzeko era ere da alde batetik Inigo idatzita daukana, gehi beraiek proposatzen dutena edo improvisaketetatik ateratzen diren ideien arabera. Piezetako bat deitzen da Pisen Compartido, gaztelaniaz da. Bertan Ane de Miguelek eta biok antzezten dugu, 15 minutu irauten du, eta komedia da. Egoera da pixka bat Skypez gertatzen den elkarrizketa bat. Bat pixukide bila dabil eta bestea pixu bila. Orduan, bien artean gertatzen da egoera oso absurdo bat. Zurrunbiloan antzeslana sortu zen nahi genduen egin antzeslan baten eta kontzertu baten fusioa. 45 minutu irauten duena eta bertan abesti originalak abesten dira pieza hontarako sortua. Gero obra hasten da kontzertu batekin. Gaizka kontzertu horretara joango da eta ulertuko da bere egoera emozionala flashbacken bitartez. Bi punto. Oeko esenia audiometrua jata esplota. Flashback horietan Nereak egingo ditu 3 pertsonai direla pixkat gaizkaren bizitzan diren funtsezko pertsonak. Obran zehar 3 gai nagusi lantzen dira, sexualitatea, Marikonadak, akau. osasun mentala eta harreman toksikoak. Pixkatekin, venga, dana ondo aterako da, koño. Dana ondo aterako da. Eta gaurko garaietan kokatuta dago. Bizitza bezala bere puntu dramatiko eta komikoak dauzka. Zurrunbilo obrarekin 2019 urtean Donostia Kulturak antolatzen duen Poltsiko antzerki lehiaketaren 2. saria lortu genuen. Honekin jata erretira bengo gara. Venga! Txinparta antzerki taldeak 4 obra ditu oraingoz behintzat bere bizkarrean, eta denek eduki dute mugimendua bai Euskal Herri mailan eta batek Madril eta kanpoaldean ere bai. Gaia bera aparte saiatzen gera lantzen bai eszenografia, bai iluminazioa, ahalik eta leku gehienetan sartu alizateko, leku txikitan, leku handiagotan, antzokietan. Bide berriak harakatzen. Etorkizuna inoiz ez da garbia izan, orain gutxiago egia esan, baina Txinparta antzerki taldean gauza bat garbi baldin badaukagu da lanean jarraitu nahi dugula. Eta ez antzerkian bakarrik. Audiobisualei ere nahi dizkiegu bateak ireki eta ari gara proiektu pertsonalak idazten, sortzen edota pentsatzen ere bai. Nik uste dut gaur egun garrantzitsua dela lanean jarraitzea, ze Juan Mayorga antzerkigileak esaten zuen, 4 energumenok ez ezik beste guztiok behar ditugu historiak gaur egun, eta ni behintzat kasu horretan ados nago. Txau, Zefinia, Iberetxi, agur! Eta uste dut nire lagunak ere baietz.